Egunon, eskerrik asko etortzearren. Gaurko prentsaurreko honen helburua 2022 ikasturteko ikastaroen berri ematea da, eta bestalde jarduera fisiko eta kiroletako sailean izan ditugun inbertsio eta aholkuntzen berri ematea. Hasteko, zer baino lehen gustatuko litzaiguke erabiltzaileei eskerrak ematea, Covid testuinguru honetan gugan izan duten konfiantzagatik eta erakutsi duten errespetu eta gogoagatik. Garaizaileak izan dira, baina gurean erabiltzaileen kopurua portzentai handi baten mantentzea lortu dugu, eta gainera inkestetan jaso ditugun balorazioak emaitza oso onak izan dira, eta horrek gogoa eta indarra ematen digu lanean jarraitu ahal izateko. Esan duten moduan erabiltzaileen datuak onak izan dira, pandemia egoera honetan ere, beste herriekin alderatuz, portzentai altuagoak izan ditugu bai erabiltzaile arrunt eta ikastaroetan izan eman dutenak, eta horrek nolabait ere erakusten digu eta inkestan jasota gelditu da, jarri ditugun baldintzekin nolabait ere gustora sentitu direla, seguru sentitu direla, eta horrek animatu ditula ere jarduera fisikoa egiten jarraitzea. Inkestan, emaitza honez gain, hobekuntza bideo batzuk ere azaldu dizkigute, eta hobekuntza bideo horietatik saiatuko da egikaritzen, eta haiek ere oraindik eta gustago egon daitezen. Eta besterik gabe inkesten datuak aipatzeko, Estiri emango diot hitza, kirol teknikariari, berak azaldu ditzan. Inkesta ekainean pasa den du, eta Beñatek esan bezala, kirolen inguruko balorazio orokor bat egiteaz gain, COVID-19 aurkako neurriak baloratzen dira ere. Esan bezala, parte hartzea altua izan da, 124 pertsonek parte hartu dute, horietatik 74 emakume eta 50 gizon. Balorazio orokorra positiboa izan dela esaten dugunean, puntazioen oinarrituta 9ko bat ematen dute eta gehien bat azpimarratzen dute begiraleen lana. Esan dakoa, COVID-19 aurkako neurriak 8 batekin puntuatzen dute erabiltzaileak, eta esan dakoa horrek esaten dau, jarritako neurriak laguntzen daudela seguro eta lasai egiteko ikastaroa. Abiatzen garen ikasturte honetan ere, aipatu behar da, COVID-19 horre egiteko segurtasun neurri berdinekin abiatuko garela. Esan dakoa, garrantzitsuena da jarduera fisikoa egitea, baina modu seguru eta lasai batean. Beraz, hau da inkesten emaitza, positiboa hartzen. Ikasturte hontako ikastaroi dagokionez, azpimarratu beharra dago iazko ildo beretik jarraituko dugula, azken urtetako lan ildo berdinak mantenduko ditugula, baina berrikuntza batzuk ere gehituko ditugula, estik azalduko ditu aurreago. Jarduera fisiko eta kiroletako sailetik helburu nagusia herritarrak aktibo mantentzea da, eta aktibo ez diren horiek guregana gerturatu eta ohitura osasuntsuak harritzaten. Behin eta berriz azpimarratzen ari gehan bezala, oraindik COVID testuinguruan mantentzen geha, eta horrek azkenean antolaketa baldintzatu egingo du, bai erabiltzaile norbanako erabiltzaileei begira eta bai ikastaro ezberdinen antolaketari begira, eta estik azaldutako moduan babes neurriekin jarraitu beharko dugu. Estik kontatu gehiago gain, ze berrikuntza dauden ikastaro ezberdinetan. Abiatzen garen ikasturte honetan, izen emate irekira, gaur bertan da, eta irailako 22 arte izango da aukera izen ematea. Izen ematea, aurre izen ematea formulario bidez izango da, internet bidez izango da, eta 22 arte izango dugu aukera izen emateko. 29an zozkete egingo da, eta ondoren publikatuko dira zerrenda. Esan bezala, hasiko gara haur eta gaztei bideratzen ditugun eskaintzai, 0 urte bitarteko aurrentzako aurten asteburu osoan zehar egongo dira ikastaroa, bai larun batean da bai igandean, aurreko urtean larun batean soilik egon aukera, eta aurten berritasun bezala iganden ere aukera emango da, eta HH lau eta bostean, astean saio bakarra aukeratzeko eskaintza eman da, baina lekua izan ez gero bigarren eguna ere aukeratu dezake aurrek. LH-ekin jarraituz, berritasun bezala esan egunak aldatu direla, eta, berritasun guzti horrek eskaintzaren
aurten triptikoan, bai internet bidez, bai kiroldegiko harreran, deituz, informazio guztia azalduko zaiek. Horrez gain, eskalada ikastaroa berreskuratzen da, erabiltzaile batzuen eskaera jaso genuen, aukera egoan, eta uste gu interesgarria dela aurten eskaintzea. Helduei zuzendua, aurten berritasunak ere baditugu eskaintzan, eta horietako batzuk azalduko ditu. Bat hit da, intentsitate altuko entrenamendua, talde hitan egingo dira, eta intentsitate altuko eta deskantzuko tarteak dituen jarduera bat da. Horrez gain kombinatua ere eskainiko da, kombinatu ikastaroa jarduera desberdinak batzen dituen ikastaro bat izango da, spinning, jumping, erritmoko jarduera, pixkat, eskaintza zabala dakagun hori nahastuta pixkat. Eta berritasun bezala eta oso interesgarria da Usurbil Barrena, pixkat instalazioatik aterako dira aurten jarduerak, eta Usurbil Barrena ibiliko da taldetxo bat. Eta kalean egiteko aukera izango da, zirkuitoak, ibilbide desberdinak, ere zabalean, Usurbil ezagutzeko eta Usurbiltaz gozatzeko ikastaro derra da. Hau ikastaroi dagokienez, eta esan dugun bezala beste helburu bat da, hontan zer egin duen inbertsioak eta hobekuntza ezberdinak ere jakitera ematen. Esan beharra dago, urte hasieran zita telematikoa martxan jarri genula, hasieran berrikuntza guztia bezala saltsa pixka sortu zuten, baina gerora ikusi dugu oso modu honean funtzionatzen dula, erabiltzaileak oso gustora daudela, oso erabilterraza dalako, eta langileek ere balorazio positiboa egiten dute. Zita telematiko horrek indarrean jarraitzen du, eta ikusten dugu neurri eraginkor bat izan zela, eta lagunduko digula ere ikasturte berriaren hasierarekin. Horretaz gain, bertan momentu honetan gauden espazioa ere egokitu dugu, harrera berria edo zabaldu dugu gune sozial hau nolabait ere, garai batean barruan zegoena eta COVID-agatik itxi berri izan genuena, berriz ere sarrerara ekarri dugu, bertan erabiltzaileek itxoin barruan dute, espazio bat izan dezaten ere bertan egoteko. Aipatu beharra dagoela, hemen beste dozein gunetan bezala, COVID-arauak bete behar direla, eta ez dela ere jolaserako gune bat. Afora daude, eta respetuz eta lasaitasunez egoteko espazio bat. Horretaz gain, Haranen, Urtzelaian, aspaldiko eskara bati erantzuteko aukera izan dugu, klubarekin adostuta armailak jarri ditugu. Egia da oraindik konponketara lantxik batzuk bat ezkiola, barandak, asientuak, segurtasun neurriak hartzeko lanetan dabil brigada, baina espero dugu egun gutxiren barruan egokituta egongo dela eta aspaldiko eskaera honi erantzuna emango diogu behin-behingoz. Udarregirekin elkarlanean, Agerialdeko frontoia estali da uda honetan, udala ezkerpareta konpondu eta drenaje sistema jartzez arduratu zen eta udarregik estali du, eta horrek ere gune estali bat gehiago eskainiko dio herriari, kirol gune bat hobetzen du, eta horrek ahalbidetuko digu eskola kiroleko jarduerak edo baita ere ikastolako garaiko garai eta horretan espazio berri bat izatea. Irailean zehar, iragarri genuen bezala, sauna berria jarriko dugu igerilekuko espazioan. Zentzu bat ematen diogu saunaren kokapenari, izan ere, sauna ere leku ezeba da, eta leku ezeba izina, bai igerilekuak eta bai sauna elkarrekin egongo dira. Osagarritzeko aukera izango den zerbitzu bat izango da, martxan jartzen denean iragarriko ditugu ordutegia txandak nola antolatuko ditugun, baina iruditzaigu hobekuntza nabari badela eta gainera saunan leku aldatzeak ahalbidetuko digu urte bukaerarako garai batean sauna eta bertan zegoen etxebizitza bertako gerenteak kontrolean egoten ziren langile horien etxebizitza zana eta saunaren espazio guztia aprobetxatuz, areto berri bat sortzeko aukera izango dugu, areto balio honitz bat, ikusita erabiltzaile kopurua eta izaten ditugun eskaerak, gure eskaintza zabaltzeko aukera izango duna, eta bide batez ere dantzako taldeari
produktu batzuk eskaintzeko aukera izango du. Azkenik aipatu, jarduera fisiko eta kirol sailetako aurtengo inbertsiorik handiena ere martxan dela, hau da Oiartzoko Armailak. Gustatuko litzaigukena, baina atzeratu xago dabil gaia kontratazioan bere epe administratiboak bete behar dituelako, baina espero dugu azaroan zehar instalatuta egongo dela eta horre zerbitzu hobetuz eta modu seguruago baten egoteko aukera izango dutela zaletuak. Zaletuak hain zuzen ere, bueltan daudenak dagoeneko bai futbol taldea, bai eskubaloi taldea ere beraien denboraldiak hasita daude, aurre denboraldiekin dabiltza, eta partidua jokatzen ari dira, badia aste pare bat Aranen zaletuak Armailak erabilgarri ez badaude ere zaletuak sartzen ari direnak, eta asteburu honetan bertan ere eskubaloiko zaletuak bertan egoteko aukera izan dute. Berri pozgarria da, seinale bat gehiago egoera zuzentzen doanarena, eta pozik gaude azkenean jarduera fisiko hori ikusle moduan bada ere herritarrengana eta senideengana itzultzen delako. Hauek dira pixkat aurreikusten ditugun inbertsioak eta hobekuntzak, aipatu beharra dago aurtengorako jarrita genituen helburu guztiak betetzera goazela, epeen barruan, eta beste dudari gabe berri pozgarria. Bukatzeko esan, sail honetatik zerbitzu eta aukerak zabaltzen eta hobetzeko saiakeran jarraitzen dugula. Herria aktibatzea dela gure helburua eta eskerrak eman erabiltzaileei haien konfiantzagatik, izan duten jarreragatik eta gogorarazi nahiko genieke gure ateak beti zabali daudela, edozein proposamen, edozein iradokizun baldin badute kezkaren bat.